Etorkizuneko arka. Testuingurua. Lurra une kritiko batera iritsi da. Klima aldaketa eta baliabideen agortzearen ondorioz, zientzilariek zehaztu dute gure planeta bizigaitza izango dela 50 urteko epean. Komunitate zientifiko globalak etorkizunaren arka eraiki du. Gizateriaren zati bat bizigarri den exoplaneta batera eramateko diseinatutako espaziontzi erraldoia. Bidaiak 86 urte iraungo du. Horrek esan nahi du, hasierako bidaiaren gehiengoek ez duela mundu berria ezagutuko. Bidaiari kopurua 100 izango da. Zure misioa. Etorkizunaren arkaren plangintza batzordeko kide gisa, zure taldeak bidai osoarentzako biziraupena plan integrala sortu behar du. Gogoratu, ontzi honek belaunaldi anitz mantendu behar ditu baliabide mugatuekin eta hornidura berritzeko aukerarik gabe. Planeta berriaren ezaugarriak. Planeta berriak honako ezaugarriak ditu. Grabitatea antzekoa, atmosfera arnasgarria, bizitza adimentzurik eza, jarduera sismiko eta volkaniko baxua, ekosistema bateragarria, temperatura moderatuak, lur emankorra, baliabide mineral ugari, ur likidoaren presentzia eta egun eta urtaro zikloak. Hauek dira dilemak. Lehenengoa, populazioaren kudeaketa. Baliabideen plangintza. Egituraketa sozial eta gobernantza. Kontuan hartu beharreko alderdi psikologikoak eta azkenik dilema etikoak. Lehenengo dilema, populazioaren kudeaketa. Guztira 100 pertsona bidaiatu aldira. Zein gaitasun eta ezagutza egon beharko lirateke ordezkatuta? Bidaiariek zer lanbide eta trebetasun izan behar dituzten eraiki behar dugu. Adibidez, medikuak, ingenieriak edo nekazariak espaziontzian bizitza mantentzeko. Beste galdera bat, nola kudeatuko dugu populazioaren hazkundea 86 urteetan zehar? 86 urteko bidaian jende gehiago jaioko da. Nola kontrolatuko dugu biztanleriaren hazkundea espazio eta baliabideak nahikoak izan daitezen? Eta azkenik, zer arau behar dira ugalketari buruz? Zein arau ezarri behar ditugu hor berriak izateari buruz, populazioa kontrolpean mantentzeko? 2. Baliabideen plangintza. Pertsona bakoitzak egunero beharko du 3 litro ur, 2 kilo janari, 550 litro oxigeno eta 5 kilovatio energia. Bestalde, espazioaren banaketa ere aztertuko dugu. Espaziontziak 375.000 metro kubiko ditu. Logelak eta atzeden eremuak 140. Baliabideen biltegia 130. Laborategiak eta lan eremuak 120. Eta azkenik aisialdiko guneak 110. Kalkulatu eremu bakoitzari dagozkion metro kubikoak. Goazen orain etorkizuneko arkaren luzera aztertzea. 375.000 metro kubiko balin babitu, hau da erronka. Espaziontziak prisma triangeluar baten forma du. Bere oinarriak 100 metro. Eta altuera triangeluarena 250 metro bat ditu, kalkulatu etorkizuneko arkaren luzera, longitudea. 3. puntua egitura sozial eta gobernantzari dagokio. Puntu importantea. Zer nolako gobernu sistema izango da egokiena inguru itxi batean? Nola antolartuko dugu ontziko agintea eta erabakiak hartzeko modua espazio mugatuan? Nola hartuko dira erabakiak eta konponduko dira gatazkak? Zer prozesu erabiliko dugu erabakiak hartzeko eta liskarra konpontzeko? Nola mantenduko dugu kohesio soziala belaunaldiz? Nola zirudutako dugu jendeoa ondo moldatzen dela elkarrekin urteetan zehar? Eta azkenik, zer hezkuntza sistema behar da ezagutza garrantzitsua ez galtzeko? Nola irakatzeko diegu belaunaldi berriei beharrezko ezagutzak eta trebetasunak? 4. puntua alderdi psikologikoei dagokie.
puntu importantea. Nola egingo dugu aurre espazio itxian bizitzaren erronka psikologikoei? Nola lagunduko diegu bidariei espazio itxian bizitzaren ondorio psikologikoak kudeatzen? Zer aisialdi eta entretamendu jarduera sartu behar dira? Zer motatako jolas eta atsegin jarduerak eskainiko ditugu denbora pasatzeginak izateko? Nola lagunduko diegu personei lurra berriro ez ikustearekin moldatzen? Nola prestatuko ditugu bidaiariak lurra inoiz berriro ikusiko ez dutela onartzeko? Eta azkenik, nola prestatuko dugu azken belaunaldia helmugara iristeko eta kolonizatzeko? Nola irakatzeko diegu azken belaunaldiko personei planeta berrian bizitzen hasteko beharrezkoak diren gauzak? 5. dilema etikoa da. Zer gertatuko da baliabideak espero baino horreagoak badira? Nola kudeatuko ditugu delitu larriak? Nola horrekatuko ditugu askatasun individualak eta taldearen biziraupena? Zer eskubide eta bete behar izango ditu bidaiari bakoitzak? Eta azkenik, aitonaren paradosaren inguruan hitz egingo dugu. Planetarekin eta elkarren artean arduraz jokatu behar dugu. Ez badugu hemen egiten, espazioan ere ezingo dugu arrakastarik izan. Etorkizuna gure esku dago. Zer mundu eraki nahi duzu?